Bueno, funtzio hau deribatzera goaz, eta ikusten dugu, eberrekiz daukagula errokarratuaren barruan. Orduan, erro bat daukagunean egiten duguna beti deribatzen hasi baino lehenago da, erro hori berreketa moduan jarri. Orduan, hemen izango genduan, eberrekiz ber erdia. Bai? Eta orduan, hau izango litzateke, eber x zati bi. Bai? Gogoratu, maila desberdinetako berretzaileak euren artean biderkatu egiten direla. Orduan, x bider bat zati bi, x zati bi. Bale, orduan orain hau deribatzera goaz, bai? Orain arte ez dugu ezer deribatu, garatu besterik ez dugu egin, bai? Orduan, honen deribatua egiteko, hau deribatu beharko genduan esponentzialak bezala, ze hau esponentziala da, azken finean, x berretzailean dago, orduan esponentzial bat bezala deribatu behar dugu, baina eberrekizekin, zehozer berezia gertatzen zen, eta da, eberrekizen deribatua zala eberrekiz, bai? Orduan, eber x zati biren deribatua, izango da eber x zati bi. Bale, baina kontua da, hemen berretzailean x izan beharrean, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukagula sartuta, orduan orain egin beharko dugu bider sartuta dagoen funtzio horren deribatua. X zati biren deribatua da bat zati bi. Orduan, hau geratuko litzaiguke, eber x zati bi, bai, hau da, izendatzailean bi eta zenbakitzailean eber x zati bi, eta gero ere bai egin dezakeguna hemen da, berretzailean zatiki bat daukagunez, badakigu zatiki honen izendatzailea izango litzateke errotzailea. Ia, hau ez dakit ondo ulertu dan, baina horrela, bai, hau da, eber xen errokarratua zati bi. Bale? Venga, guazen urrengoa egitera. Funtzio hau deribatzera goaz, baina deribatu aurretik garatuko dugu pixka bat. Eta egingo duguna garapen horretan izango da, erroaren barruan dauden bi elementuak banatuko ditugu. Biderkatzen daudenez, banatu daitezke. Batuketa bat edo kenketa bat izango bagenduan, ezingo genduan hau egin. Baina biderketa edo zatiketa badago, orduan egin daiteke. Orduan geratuko litzaiguke erro hiru bider, eber x gehi bat, ber erdia. Orduan, zertarako egin dugu hau? Ze begira, orain argita garbi ikusten da erro hiru biderkatzen dagoen parametro bat dala, eta orduan ez diogu esertxore egin behar. Hau da, nik deribatzen hasten zenean, deribatuko dut hau. Baina biderkatzen dagoen parametro hau mantenduko da bardin. Beste adibide errez bat jarriko dizuet, ulertu daizuen zer egitera goazen. Imaginatu, deribatu behar dozuela bi bider x berriru. Honen deribatua izango litzateke 6x berbi, ezta? Zer da egin dozuena deribatua lortzeko? Egin dozuena hemen izan da bi bider x berriruren deribatua, hau da, 3x berbi. Eta ikusten dozue, bi bider 3, 6 ematen du. Hau da, zuek egin dozuena, agian igual modu inkonstiente batean, da biderkatzen dagoen parametro hau utzi dozue hor biderkatzen. Ez dozue esertxore egin beragaz. Orduan, gauza bere egin behar dugu guk orain erro hiru honekin, utzi behar dugu biderkatzen. Orduan, deribatua izango litzateke. Erro hiru bider, eta orain bai, hau deribatzera goaz. Hau deribatzeko, lehenengo eta behin berretzailea aurrera pasatu, eta gero bat kendu. Orduan, erdia ken bat minus erdia. Eta orain egin behar dugu bider barrukoaren deribatua. Eta barrukoaren deribatua izango da eber x gehi bat. Orduan orain egin behar duguna da, garatzen jarraitu. Hemen daukagu negatiboan dagoen berretzaile bat, orduan hau pasatuko dugu izendatzailera eta horrela positiboan jarriko da. Eta gero, dana biderkatzen dagoenez, zatiki berdinaren barruan sartu daiket. Orduan, geratuko zaigu. Zenbakitzailean, erro hiru bider eber x gehi bat. Eta izendatzailean, bi bider eber x gehi bat, ber erdia. Orduan, orain gauza bat egingo dut, ez du ezer aldatuko, baina nik uste dut horrela argiagoa ikusiko dala dana. Begira, hemen neukan eber x gehi bat. Jarri diot ber bat. Honek ez dioaz aldatzen, ez da? Ber bat jarri dezakegu edo kendu dezakegu eta balioa ez da aldatzen. Baina agian igual ber bat hori jarrita argiago ikusten da bi hauek simplifikatu daitezkela. Nik hemen daukat eber x gehi bat, hemen ere eber x gehi bat daukat, baina hau da ber bat eta hau da ber erdia. Orduan, simplifikatu daikedaz eta zelan simplifikatzen dira errokizun berdina duten bi
zenbakitzaile eta izendatzailea, berretzaileak kenduz, bale? Berretzaileen arteko kenketa eginez. Orduan, berretzaileen arteko kenketa egiten badugu, geratuko zaigu, momentu bat, egingo dut zuriz, horrela. Zenbakitzailean geratuko litzaiguke erro 3 bider eber x gehi bat bere erdia, eta bean izendatzailean bi. Orduan, hau izango litzateke erro 3 bider erro eber x gehi bat, zati bi, eta orain bai, azkenengo emaitza ematen ari garelez, nahi badugu honek biak bildu daikeguz erro berdinaren barruan. Bietan errotzailea bidalako. Orduan geratuko litzaiguke, erro 3 bider eber x gehi baten errokarratua. Horrela, eta zati bi.